Gizon publikoen gabezia pribatuak, familia ereduak, kausa nobleen alde sakrifikatzen direnak eta beste hainbat gai lantzen ditu Goiatzala Bandibarrek Heresia hilkanta aitari novela laburrean, gaur aurkeztu du lana Donostian. Heresia du izenburu nagusi, baina badu azpi izenburu bat hilkanta aitari izenekoa, eta horrek, pista bat edo ematen du, barruan zer aurkituko duen irakurleak, heriotza bat dago, eta baina heriotza hori da aitzakia bat, pertsonaia publikoen eta pertsonaia publikoen atzan dagoen pertsona pribatuari buruz hitz egiteko, edo batez ere beraien inguruak nola sentitzen edo bizitzen dituen hitz egiteko, horri buruz hitz egiteko. Rebeka Solnit idazle eta kaztari estatu batuarraren liburu bat ari nintzen irakurtzen, eta halako batean berakan egiten zuen olako hausnarketa bat, Martin Luther Kingen seme-alaben inguruan, eta esaten zuen ziurrenik Martin Luther King aita txarra izango zela, baina egin zuen lanaren onura garrantzitsua bazela, ez etxean utzi zuen edo egin ez zuena baino. Eta horrek pixka bat jarri ninduen pentsatzen, nik ezagit Martin Luther Kingen seme-alabek zer pentsatzen dute beraien aitari buruz, akaso ados daude, baina ni hasi nintzen pentsatzen, eta hori pentsatzen aldute. Eta hortarako eraiki nuen edo asmatu nuen erabat fikziozko egoera bat, bai pertsonaia fikziozkoak eta baita testu inguru fiktizio bat, horrek emango zialako aukera, gauza askori buruz hitz egiteko idazteko, erreparo handia ematen zidan gai bat ere bazen, azken finean ez nuen inork zer pentsatzen duen edo zer sentitu edo zer bizitzen duen nik kontatu nahi, nor naizen hori kontatzeko ere, baina hortarako sortu nuen Aitzola Agirreren figura, Aitzola Agirre da aita, hilkanta aitari, berari kantatzen zaio Heresia hau, bere alabak kantatzen dio, Talak, eta Aitzola Agirre hau da, esango genuke herrialde guztiek behar duten heroi nazional horietako bat, Euskal Errepublika teoriko bateko ezagit, utopia bat, distopia bat zer den, nik ere ez dakit, Euskal Errepublika balizko bateko lehenengo lehendakaria. Eta bere alabak, Talak, bere alaba bakarrak kontatzen du historia hau lehenengo pertsonan, hain zuzen ere beste aldetik, jakiten duen egunetik bere aita hildela, bere aitaren heriotzaren ondorengo agurrak edo bukatu zen diren biharamun arte. Horrela dago banatuta, novela, atalka, 7 kapitulu ditu, sarrera, eta ondoren hasten da agur ekitaldien urrenkeran, aipatzen ditu behilatokiko eguna, ekitaldi instituzional bat, olako batzuk daude, eta esango nuke Heresia honek baduela beste azpimarratzeko zerbait eta da tonua, hilkanta aitari, badirudi doluari buruz, heriotza batiari buruz ari gara, urruntze fisiko eta emozional bati buruz, baina esango nuke tonu nahiko ironiko eta satirikoan idatzita dagoela, tala pertsonaia simpatiko bat izan dadin irakurlearentzako.